Vale. Egia esan espero entzutea. Ez dakit entzuten dan edo zan entzuten. Nik egia esan super entzuten da musika. Ez dakit nola entzuten dan. Vale. A ber, ontara jolasteren grazia ez dakitela ezerrez. Ez dakit ezerrez... Together we have thrived for many generations. Together we have risen against every odd and hardship. This world is built over millennia of friendship, loyalty, and love. And that is what fools like to believe. In times immemorial, the Nexamon had a merciless king. Omnicron was his accursed name. This monstrosity led his brethren into a grand crusade against all of mankind. And as such, the Nexamon Scourge tried to eradicate us into oblivion. We stood strong, and a group of brave heroes found a way to outsmart Omnicron by taming his own children and turning them against himself. We were able to slay the king of monsters and defy the wheel of fate. Victory was at our grasp. Omnicron's legacy is now barren. Nothing but a sad whisper in the wind. Finally free from his shackles, the Nexamon had become our companions for life. Our world, our people, and our future were set towards a bright tomorrow. But that day never came. For the true age of extinction has just begun. Bueno. Zein da nire izena? Pues... normalean jartzen dutena. Da. Graziten horrek zaten dakria hondi bada, baina graziten. Vale. Y igual días menos que hacer vale, orain itxura, vale. Pues no es gracita, ¿no? Ahí ya son. Vaya orto todo. Ahí. Ibili nintzen, partida baten probatzen ibili nintzen, baina hiltzen nituen, bueno, garaitzen nituen, baina ez nituen arrapatzen. Ez dakit ondo horren loratzen. Bien, eta orain ja, imaginatzen eta hasi helko naizela mugitzen, edo oraindik ez. Vale, pues nada.
que vale, pentsatzen dut orain jumarko naizela almacenean bila, vale? Igual lo niego letra ya. Pentsatu nahi honea esaten dut, ez? Vale. Ez dut ikusten ez ero zaio. Ah, vale, bai ikusten dut. Joder, tío. Vale. Vale, pentsatu ya ukotela dena. Vale, a ver, voltarem bat gehiago emango du azpa. Baina, segundu gehiago da, no? A ver, ondik no atatzen da. Hau. Vale. Pues orduan, neri gertatzen zait gauza bat, dala, naizela super orientazio txarreko pertsona. Hau kafe hartzeko bastante jokuna da biera. Vale, osako orain hartu behar da lehengoa. Vale. Vale, vale. O sea, que ahora con Batman.
Ah, bueno. A tope. Super gauza normalak dira, oie. Esnatzen ez da egunero pasatzen da hori. Vale. Claro, es que es de aquí, tercer es de ahí. Puedes salvar tu cuerpo. Vale. Un poco estaba especularidad.
zerko baliko, baina zuzetak. Bai, horrek ematen du, dauka pinta bastante handia. Hor, intervenitzeko ematen du. A ver, hemen. Vale, hori izangoa harrapatzeko. Rabia, porque desde tu ulertzen... Begiratuko eta... musika jatxe egiteken. Bai. Jode, eski segurazki hori hartuta konponduko nuke, baina ez daki oso ondo nola hartu ezakean. A ber, hemendik. Vale. Ja, honekin, vale. Honekin gora ateratzen... Hau izango segurazki lehiatu beharko naizen, dolakon bat. A ver. Vale. Claro, igual ez den ondo entzuten, oren espereto beto entzutea. Hau igoten ekan, eta, claro, ez naiz konturatu egia esan. Bueno. A ver. Hemen... Ze gratuita izan da hori. Vale. Vale, pozioak topatzen noa. Hori ona da. Ka, enbiate hau da. Vale. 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 Txan, txan, txan. Lehenengo saiakera. Vale, ados. Vale.
Vale. Ulertzen dut. Eske lehenago nahiz ikusten. Nizrakit. Uy. Pues ya está. Que lehenago nahiz ikusten. Eta ez nuen ulertzen, nola harrapatzen zian, bueno, harrapatzen ateratzen dira ikonak eta da eman bartzeila botoi horiei. Vale. Ondo, ulertzen no asuntoa. Vale. Unir eso, ser remarco yo, pues. A ver, besteren bat enbartzaio, badazpada. Vale, oain bastante momentu honean dao. Ados. Oraindik bastante mantxo mateia tegia esan, baina, eski, klar, ez nago soitua joku horietara. Osa, boteiak zautitut, baina ez nago ditua boteiak emateko, osa, segidak egiteko jokutara. Vale, ados. Taldera, ez? Momentuz. A ver, junbar naiz. Hau ja hartu dut. Orduan, ezagit, honekin entrenatuko dut, adibidez. Ez berriz hartuko, ez? Bi aldiz berdina hartzea pixkat tonto iruditzait. Vale. Ufa, Vale. Claro. Ojo, vale. Vale. A ver, es no. Vale. Tabain es. A ver. Vale. Equipo momentos. Vale. A ver. Hana edo zeozer pozio igual. Vale. Bai. Vale. Bueno.
Bale, hau ere hartu ezaket. Berri saiatuko naiz, a ber... Vale, perfecto. Ingoet berriro hau. Ezakitzen batera arte eragiten duen, osea, nina horra iatzen eta igual ezak eragina. Baina, bueno. Jake jartze dizuten hori egiteko. Vale. Vale, hau hartuko ez beste bat. Hartuko ez... Joder. Bakarrik. Bueno. Vale. Vale. Estaré ez da... Igual... Pila traiatu berronekin, baina maila pixkat igotzea... Pues ezakit ze puntutara arte. Zen ulertu daukadenagatik... Eta jokuz konfunditzen ez banago behintzat... Hori, jokuz konfunditzen ez banago behintzat... Maila igotzen da nenean, igotzen da baitere aurkarien maila. Ouch, vale, hau. Hau aldatin goet. Tapri jarriko ez. Vale. Bat gehiago falta zait. Vale. Vale. Nago bastante limitean, ¿eh? Ah. Bai, aldatu behar da. Vale, honekin, listo. Ai. Ba, pues usten dit. Me oso gutxeatik. Vale. Bueno. Vale. Malia zigoet. Hori zela garrantzitsuna. Bueno, igual utzikoet
Rato baterako. Zenka asko hor, diruinez, egon zitezke denbora pila bat. Nun ikusi nik, hori... Joder, eta hemen ez dituzten hartzen. Pues no, a ver honetz esati den. Vale, horrek esan dunak usteet esan nahizula justo ointxe bertan esan detena dela geroz eta zailago, geroz eta maila altuago duki, orduan eta aurkari indartsuagoak dauzkala. Vale. Es perfecto. Vale. Guai. Uste hori berria zela, igual izan berria, baina uste berria zela. Vale. Vale, 6 dazkat orduan. 6 dazkat. Hau, bueno, maila ezberdinetakoa. Vale, hau aldatuko nuke seguraski hau jarriko eta bide. Ufa, Joder. Ufa, pues hau inbardet. Pues nada. Bai, a ver, ahora bastante crítico zen. Eta gau, pentsatzen dut, agian ez, pentsatzen dut, hiltzen bazaituzu galdu ezula egin dezun guztia.
Joder. Ze kontatu ben hemen. Vale. Listo. Vale. A ver, Ronek. Pinta guaia daka. Prirekin saiatuko naiz. Vale. Vale. Allí. Vale. Bah, librada. Txatxi. Vale. Es que pinta guai azekan. Haunik taldea nahiet, Zein kenduko, Venga, pues ya está. Vale. Claro. Igual, lehengo garaitu behar dut. Joder, es que gutxik entendia. Ez bain tirazen. Listo. A ver, también... Vale. Hola, Beto. Hau probatu nahez, abertze egiten duen. Uaa! Egin diotena da mina hundia. Igual es... Oh, es dingo. Buah, ez dit asko iraun hori hobetu behar dut, porque bestela mierda bat inda ibilikoa. Vale. Vale.
Orain, a ber, espabilatzen duten, oi, espabilatzen duten, hau. Ah, bale, hemen dago. Vale. Vale. Hemen. Vale. Listo. Orain bai. Vale. Poningo yo. Igoteko ez? A ver. Ojo ahí, Es que iten dio bastante min gutxi egia esan. Pri jarrikoet. Bestia babeste arren, gehien bat. Lehenengoan ez diteman denbora, baina gero ya jutentzea asimilatzen eta bueno. Hartutan ekan. Bueno. Vale. Usteta tengo naizela hemendik. A ver. Berez nahi nun pikoi hartu ikusteko haber zertzegoen hor. Baina eski ez eta aurkitzen, bai aurkitzen dut, hor dago, baina zakit nola hartu behar duten. Eta ordu nola ezakiten nola hartu behar duten, atean gonez. Ateatzeik badago. Hemendik bai, hemendik. Vale. A ver, baitu puntu batu gracioso dianak. Ez da ere ez el festival del humor, baina... Bueno. A ver, en verdad ya nexo trampa gutxi gelditza izkite. Hauzan zeukan movida hori. Osea, hartu ezin una. Oh.
Vale. Vale, o sea que ez da nortopatu behar. Vale. Berreun. Vale, vale. Ah, bueno, ya. Ya, dos, vale. Vale. Vale, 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 vale. Hain naiz sartzen, hain naiz pixkanaka sartzen jokuan. Vale. Bastante egoera eskasa egia esan. Mara atera behar dut eta errezatu egia esan. Ufa. Buah, oso gaizki pasatu behar dut, Oso gaizki pasatu behar dut. Hau irabazteko. Gelditzen bali manaiz gutxirekin. Saiatuko naiz. Gelditzen bali manaiz. Hori. Gertu daukatela edo. Saiatuko naiz botatzen nexo trampa bat. Joder. Hemen ez du ezerrek funtzionatuko orain. A ber, kao, Rubi aguantatu ezake. Karo, gertatzen zaiona da bizita daukala super gutxi. Vale, ez ditutzi. A ber, Priek aguantatu ezake pixkat, baina oso gutxi. Vale, bastante klabea izan da hori egia esan. Taki. Joder. Berri saiatuko naiz. Vale, garrantzitsua. Almacén. Claro, ez dakitela ere ez oso ondo almacén zer dan, osea. Oti, hor dago berriro este mierda hori. Claro, es que nago bastante goera tamalgarrian egia esan. Zen hor barruan ibili naiz pila bat gerreatzen eta gelditu naiz pozio gabe eta ezer gabe. Osea, oaintxe behar dut. Segun ze den. Ojo, nik uste baina askoz diru gehiagat. Vale. Ez ninduka harrituko?
eukiko banu eskatziten guztia, Bai ez, baina sinik nahi etena... Bai ez? Vale. Vale. Orain bueltatu behar naiz lehengo tokira. Vale. Hemen zan. Vale. Vale. Pues orain hori egin dezaket. Ai, nola nahizolako personajea. Ez nahizu batzen hundik anatatzen. Hemendik. Vale. Ordun orain dauzkat hartzea gema horiek. Vale. Txen. Ez. Hola. Vale. Vale. A ver, hau sartuko dut ere. Vale. Vale, orain, bastante topean hau. Eta ya ezberdina. Bueno, vale. A ver, neu palmatu ingo. Osea, nahiko argi da hori. Palmateko super azkar. A ver, honez esatu. Ona. Vale. Pues honekin, a ver. Ja oso gutxi galditzai, osea, berez. Ez zian horrenbesteko... Vale, ya está. Vale, garrantzitsua zen... Kalfter... edo... Bai, ez kalfter jartzen du. Molatu itena... zentzea. A ver. Ez dakit kontatu, igual ez dit kontatzen.
Buah, es que super criminala da egiten duna. Buah, es librada. Librada. Buah, wine. Wine. Vale. Vale. Así que Kalterrek maila igo du. Eta orain denetik gehiago dauka. Bizitza gehiago hori superrondo etorriko zait. Erresistentzia topera jarri dio baita ere. Atakea gehiago da. Vale. Ba, ez dio jarri topera. Nik uste nun baietz, baina ez dio jarri topera. Vale, oain hau, kendin bardet. Kendin bardet... Honengatik. Eta, a ber, ze gertatzen. Vale. Nik uste vale, ya está. Bueno. Vale. Orain, esploratu behar dut pixka bat iria, herrixka, lo que sea, ikusteko ea zer egin dezakean. Vale. Ay, bueno, o sea, vale, bueno, pues ya está. Kaja bat zeon zerbait zeukana. Jesús.
Vale, hemen zegoen, joder. Vale. Super rondo datorkit egia esan, porque gelditzen nahi nintzen exotrampa gabe. Eta berro mendik zetopatu dezakean. Ezerrez... Vale. A ver, baino, gelditu zaite. Pues ezer. Vale. Nire arazo handina momentu honetan da dazkan nexomonek ez dakatela kasi bizitzarik. Interesante. Vale. Ez dakit, beste zaldean egia esan, baina pentsatzen dut alde hau izango gara. Uneak ajo mundia. Vale. Honek ez du iraungo ezerrez. Así que aldatingoet. Jarrikoet, hau. Ufa. Joder, es que... Buah. Ai, ez ditu zertako balio horrek. Oso txarra izan da. Ezin dut zer egin ez. Mara, erabiliko. A ver. Vale, hori hona da. Vale, libra da. Vale. Inventario, a ver sendatze ditudan. Hau bai. Hau baita. Hau baita. Eta hemen pri. Ahora nezen nahi duen. Bai. Vale. Chan. Alda tingoet, porque gelditzen da super nekatua. Vale. Joder, beste da. Ya pues... Oain hau alda tingoet. Honegatik. Ez daka. Vale. Bueno. A ver, orain.
beste bat aguantatu beharrekoa. Bueno, bai, iraz izaketa. Vale. Vale. Ez dakit. Vale. Zakitu oso ondo zer izan da, baina... Vale. A ver. Hemen, ointxe bertan... Vale, atope azkat. Aprobetxatu behar eta. Vale. Vale, oain, bigarrena. A principios, oain, vale. Pues aurrea. Guai. Oain jarraituko bidetik. Vale, eta abertzea. Ai! Guai, hemen. Ba ez ditut zerrez, vale. Bueno, pues nada. Aurrea jarraituko Bueno, arz esatiten honek. Vale, pentsatzen dut hori zela. Erditik ez jutea, eta... Groove. Aurkitu behar dut. Vale. Bueno, ya, vale. Vale, ez nahiz desbiatuko asko, baina pixka bat ibiliko naiz hemen enredatzen. Vale. Vale. Prisa hartuko eta bain. Ez dio, mina asko inonik, Bueno, beste bat... Kao. Saiatuko nahi zartzen. A ver, principios. Joder. A ver, bigarren saiakera. Vale. Hartu et. Ezberdinak hartzearen.
Vale, esan dit, honea kajun bar nula. Vale, a ver, ya. Ya, vale. Pues harto no había. Vale. Uy. Vale. Pues es. Joder, kostatu zaio, kostatu zaio pila bat bizitzak entzea. Ditxuko nahiz igual super justo gelitzen dalako resistentzia gabe. Hau bai ez nula espero. Super justo. Vale. Vale, oso garrantzitsua. Vale. Vale. Vale, super garrantzitsua zegoa neukan zugana iristeko.
Vale. Osea, que orduan hartu behar ditut beste koloretako gauza horiek eta eraman behar ditut investigazioko leku hortara. Lehenengo hau izango da. Vale, baina eske nik ez nahi hori, nik nahi etena sendatu. Bai. Danak sendatu izkia? Bueno, ez nahi gogatzen behiratzen ze absurdoa, vale? A ber zer dago dendan erosteko, baita ere. Ui, ezin da, bueno. Guai hongo zen, egotea zeo zer, tipo... Zakit barra batekin igotzen edo, ez dakit. Vale. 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 Eta hemen zan den da. Vale. Vale. Oh. Bueno, ez nezesko aklaratu den dantan, así que atrako nez. Zoaz que aklaratu berko nez aurrerago. Vale, a ver.
zegoen bide bat. Eta genuen kristo. Igual berak azar. Kontrako direkzioa markatzen da. Ez. Vale, hemen izan. Gremio. Vale. Vale. Bai. Pues a ver, orain zer esaten diten. Vale. Orduan joan behar naiz, hiri kanpora. Vale.
Gozen kanpora. Zuzenean desapioa. Ezakitza letra joan behar nahi zen. Honea. A ver, liatu naiz. Den da hau da orduan? Bale, hau da. A ver, sinik nahetena da erostea, osea, esan nazu ze kristo da hon, eta erosiko dizut behar dena. Bale, hori izan nahi nuna, ados. Baten batzuk bai. Vale. Vale. Orain bai. Orain aten naiteke. Venga, pues. Vale. Jende interesante iragartzen. Mira.
Aún no hay de tarto. ¿Dónde está el barrero? Ez dut ulertzen zenan asunta. Vale, pues ya está. Almacenera. Vale. A ver, remendicando. Uste konfunditu nahiz. Ez konfunditu? Bai, konfunditu nahiz, Bai, kasi seguro. Egia esan dut horreko litzateke mapa funtzio bat. Baina ez duten ez ezagutzen mapa funtziorik, pues... Bueno. Ni pa Dios, ez. Honekin, a ver. A ver, honekin. Bueno, aguantatu dezake pixka bat. Vale, momentu honetan irabazteko aukerak dazkat. Vale. Hortxe. Ufa. Vale, libra.
Em, buah. Libra. Me cago. Hau gelditu zaitu hendik. Ufa. Buah. Vale, gracias. Buah. Vale. Vale. Oso ondo evoluzionatu. Bai, bastante behar dut egia esan. Vale. Buah, es que... Ojo, O sea... Vale. Vale. Orain, vale, baita ere, eta orain, no. A ver, ondo. Ja. Aldatu ingoet.
Vale. Mango y denbora, seguro es que... Vale. Un berrizingo eta... A ver. Vale. Oh, una, ya son una. A ver. Vale. Bueno, ¿dónde es? Vale. Ahora la tengo eta jarriko vale. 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 Bueno. Vale. Sempre lo Tony.
Vale. Ba, hemen nahi izateatzen de xente, egia esan. Pasa que misioaren behar nun... Misioaren behar nun, baina eskez da aurkitzen beste pertsona. Orduan, claro, ez zer egin, zentzu horretan. Vale. Hau aldatingo, Vale. Vale. Bueno. Vale. Vale. Orduan, hemen hau dakat. Ojo. Vale. Igual ez da izan munduko aukeraketa honena. Vale. Chungo. A ver.
Jolasten ez. Vale. Ados. Super ondo etorkitegia esan. Vale. Bueno, menutzikoet ze, osea, galduta nago. Bueno, aterakoan izen mendik, eta mendik ateratzekoan zen jakintzazu. Eta mendik ateratzekoan hor bai, ez, ba, mendik ateratzekoan bai zingoet. Ateratzen ba naiz, baina, prinsipioz, pues... Vale, a ver, hemen zein hartu zak... Bueno, claro, txen. Vale, oin bai. Aberrateatzen naizen hemendik. Buskatuko da, vale. Eta bai, hemen utzingoet. Esperet gustatu izana, nik uste baino entretenigarrigoa ikusiet. Zen ez nekin oso ondo, nola lehenengo aldia zen nolako zerbetera jolasten nula, ez nekin oso ondo nola moldatuko nintzen. Eta, bueno, egia ez etela mapa topatu eta gian mapa duka. Eta, bueno, horrekin pixkat desorientatua gelditu naizela. Baina, bueno, ondo gonda. Jarraituko segurazki jolasten nontara. Eta, aber, bilatu behar, eta badagon, mapa gertzeko moduren bat, porque eski ni mapa gabe galduten naiz. Baina, bueno, ikusiko da. Bari, espero eta ondo pasatu izana, eta aurren arte. Agur! Bai. Agur! Jesus. Ba ez.